Aurtengo Euskaraldiko laugarren edizio hau maiatzaren 15-tik 25-era egingo da, baina nahi dugu jauzi kualitatibo bat eman eta denboran luzatu dadila. Beraz, osatu dugu herriko entitate eta norbanako ezberdinen artean herri batzorde ahalik eta anitzena, erantzuko diona herriaren errealitate anitzari berari. Gaur-gaurkoz oraindik norbanakoen izen ematea ez daukagu zabalik, baina bai entitateen izen ematea zabalik dagoela. Azken finean sinesten dugulako denon artean sortuko dugula euskarako behar duen bultzada eta eman behar zaion indarra denon artean emango diogula eta horretarako beharrezkoak izango ditugula herri batzordeko partaide guztiak eta herri batzordean ez dauden bestelako entitate guzti horiek ere. Banakoak ere laizter edukiko dezutela izen emateko aukera, hilabete barru irikiko dela eta adi egoteko ere herri batzordea martxan dagoen horretan jungo garelako gauza berriak iragartzen eta aurkezpen ekitaldiak egiten.